Mikel naiz eta egien txorrondoko Lauaizeta Institutu Publikoan lan egiten dut, plastikako irakasle bezala, eta bertan ba, blog badaukat ikasleekin partekatuta, hor lan guztiak egiten ditugu, informazio eman, eta ikusentzunezko ba, eduki eta ariketa danak ba, horri inguruan daude, eta erabiltzen dugu ba, hiru dimentsioko animazioak egiteko, plastikako arlo ia guztiak, egiten ditugun lanak bideoan hartzen ditugu, animazioak egiten ditugu bideo formatuan, GIF animatu moduan, stop motion estilokoak, eta ba, bueno, ba, blogean daude hor modu interaktiboan, ba, web 2.0 filosofia bultzatuz, eta euskeraz dana, software librea erabiliz.